Oye, don Marcano, eres tú mi hermano ahora, esto. Ni cadillo la usué. Zuen txaloak zuentzat dira, nire txabela ere bai. Antonio, noski, zuek ez dakizu, baina ni, bertzolaria nintzen. Gogoratzen dut. Txapela irabazi nuenekoa. Usta bide. Txirrita. Lasgao txikilera. Baina geroztik, hemen txikabi nire lagun txotxokioekin. Herririk herri. Ipuina kontatzen. Antzestoki nagusi hortan, ipuina kontatzen ditugu. Lau. Lau ipuin txiki. Eta bakoi, bueno, ipuin bakoitzak bere mezu txikitxoa. Tortilla! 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 Hemen erreun zaila da, hori. Maite, gure bazterrak, lambroak, izkuntatzen. Aiak, nolako leku polita. Nolako leku ederra. Batera joan naiz. Leku horretan ere, ez
eta beste honetan? Ez. Eta honetan? Ez da. Zu ezin zailun egon. Leko guztiak nireak dira. Orduan, joan egin behar dut. Joan egin behar duzu. Orduan, agur? Agur. Agur, jauna? Agur, bai, agur. Agur. Eta, zer ez da izan dut bat edo? Bazoaz, arrezoaz. Ai, izan ere? Ai, beste gustatzen zait, zure lekua. Bai, bai, baina joan egin behar duzu. Bai, joan egin behar dut. Pena da. Ai, zure lekua alta ederra. Ederra iruditzen zaizu? Bai, zorionak. Oso leku ederra iruditzen zaizu. Baina joan egin behar duzu. Bai, joan egin behar dut. Aizu. Eta joango ez banintz, zer egingo zinidake zuk? Hile egingo zinduzk. Hile egingo ninduke! Aizto zorrozarek. Eta, non sartuko zinidake? Zabelean. Zabelean? Espainona jago nuke, leku honetan hiltzea! Bai! Naiz poe digan! Jufi! Jufi! Zora garria da! Maite dut leku hau! Zora garria da! Inoiz ikusi dudan lekurik ederrena! Jufi! Jufi!
aukera zain da. Hemen? Bai. Eta, hemen? Bai, da, eskritura villanoa. Igo gai hor. Bai, zoriontasunez, ez naiz nire barruan kabitzen. Bai, horren beste poz, ez aizala barruan kabitzen. Bai, zoriontua naiz, ondasun baten hori egiten dio gaitz. Zoriontua naiz. Eta, ezu! Eh? Tori, nahi duzu, jabetza dinurua. Buah! Zoriontua naiz, ondasun baten hori egiten dio gaitz. Asko sobretu sentitzen naiz orain. Bai hori ze. Oh, ze leku polita. Maite ditut maite, gure bazterrak, lagarroak, izkutatzen izkindanean. Maite ditut, gure bazterrak, lamroak, izkutatzen izkitanean. Aizu! Ze izkutatzen... Aizu! Zo baizu. Ze arraio ari zara lehuaren asunik? Letxe zutik egon. Lehuaren ezin zerra zutik egon. Eta zergatik? Ni naizelako, lekuaren jabea. Ah, orduan... Ezer egingo naiz. Ezerita ere, ezin zara egon. Orduan ezan egingo naiz. Etzanta ere, ezin zara egon. Orduan, non ezaziko naiz. Onez ere, ezin zara egin. Orduan korrikazko naiz. Korrika ere! Ezin zara ibili! Ezin zara inun egon! Nik aizelako, leku honen jatea! Zoriontua naiz, ondasun batek nori egiten dio naiz. Jarraitu lezagoa.
Eta nola ez? Jacinto Arra! Zuekin Jacinto Arra! Jacinto! Erne demonio! Hori izaten ziren, osabak armeno. Adilu, erne demonio! Ai, osabak armeno. Reke tokian egiten zuen. Eta jubilatu zenean, kampaia, guretzako. Osabak armeno. Zekasito! Prest! Beno, batuan, hasi egingo gara. Zuekin, txuria izan nahi zuen pelearena. Yeah.
Yeah.
ikusteko zer behar dugu. Argia. Japa. Eta gozien ikuntxoriak, ilunetan ikusiko dugu. Itzalak eta argirentza. Argirentzaren magiak logerako atzaizkoa ekarriko dugu. Baina, azkaite zen itzalekin. Beraz, zuekin. Argiraren. Leipazen, harri egile bat, harri egiten, harri pilatzen, kizki eta kaska belementi aldean ari zena. Herriko jendientzat etxeak eginik, jaun hundientzat palazioak eraikirik. Oan asko egin eta diru gutxi irabazi. Halako baten, aberatzi zatea gogoratu zitzaion argiari. Gau hartan, belementi horakunan, lamiak, Aberatza, eh? Aberatza izan nahi bat zu? Izan zantez, aberatz. Aberatz aukitu zuen behar. Loratenian, deus egin gabe ikusuan. Eguzki azpian lasai lasai. Baina eguzkiak behotzen zuen, erretzen zuen. Bere mokoa, ari zen kizkaltzen. Zer da, eguzkia, lehuainen jartzoa? Eguzki izan behar nuke, eguzki izan behar dut. Gau hartan, lagia izkideak, aberatza, eguzki edar diurik zuen. Eguzkia, hi? Eguzkia izan nahi bat zu? Izan zaite, eguzki. Zuela egiten. Baina, alako baten, hori bat bere izkien aurrian jartzen, bere zeregina trabatzen. Hau zer da, hini baino gertzu dago, hori bat. Hore izan behar dut horren, hore iruna. Eta horretan, lagina izkinean, Ooh.
Mendia, ¿eh? Mendia está en el barrio. Mendia.
Egin behar dut. Eta gainera, antzestoki nagusia. Beraz, zuekin! Katilu!
Eta orain, datorrela, katilu! Aupa, katilu! Hauxe duzu, katilu, nahi duzun neurrita doinuan bertzo bat botatzeko gaia. Lau ipuin ikusi ditugu, lau kontakizun, emaguzu horien berri. Hori katilu nahi duzun neurrita doinuan bertzo baterako gaia. Lau ipuin ikusi ditugu, lau kontakizun, emaguzu horien berri. Denona denak zer dela eta izan behar du jabea, zergatik ez da beltza izango, belea bada belea, zergatik izan beste edo zer, onartu gabe geurea. Ta aurrak nola ateratzen du, eldurretik adorea. Galdera orok bere barnean, erantzun bat du gordea.